euskal literatura anomalia bada. Euskal literaturak ez luke existitu behar. Euskerak ez luke existitu behar. Pronostiko guztien arabera hilik egon beharko genuke. Orduan, euskal literaturaren anomalia zoragarrietako bat da gure anormaltasunaren gauza bentajak eta desabantailak, ez? Baina abantailak ere bai, da gure klasikoak bizirik daudela gehienak. Hori ez da munduko ia inungo literaturatan gertatzen. Klasikoa nor da, Saizar Vitoria da klasikoa, Bernardo Atxaga klasikoa da, Arantxa Ureta Bizkaia klasikoa da. Gure literaturaren gaztetasunaren seinale da, ez? Ezatea, oraindik idazten ari diren idazleak ja klasikoak direla, ez? Idazle izan nahi duzunean, da batez ere olako ba, herri batean eta garaia itan, eta ez dago da, desertu batean zaude, orduan ez dago orientazio hori, oso zaila da. Alde hortatik, kriston suerte izan genuen, ez da, dena asmatzeko, dena, bai, moderno izatea oso horrexa zan, ez da. Suerte hori izan genuen, dana egiteko, segonda horrek ere zeukan, grazi bat, eta horrek ematen zigun era berean askatasun handia. Horrek eman dizkigu aukerak bide urratzaile izateko. Ez, eta Angel Lertxundik esaten zuen, ez, berak sentitzen zuela ba, nekezagoa zela euskeraz idaztea. Ez, ba, nola baite, elurretan joango bazina bezala, inork ez du zapaldu elur hori, eta hori sartze duzu zangoa ba izterreraino. Eta gero beste pauso bat, ze inork ez du bide hori zuk baino lehen ibili. Ez? Inork ez du zedakit, da nire idazten hasi nintzanean jazari buruz, jaza gustatzen zitzaidalako, ba euskeraz oso gutxi zegoen. Eta sentitzen zinen, ba zer horrek leksikoa hautatu edo asmatu behartzen duela, ez? Funtzionatzen duenek euskeraz, ez? Niri dagokit. Pues pentsa, zelan neketsua eta zelan ederra, ez? Da, pioneroaren lana. Dana elurza erori berrian, oinez ibiltzearen plazerra. Inor ibili ez den lekuan. Euskal literaturari dagokionez, hirurogeita hamarrak, bueno, ja hirurogeietan hasi, hirurogeita hamarrak eta laurogeiak, potx, banda, azaldu arte, dira, urte klabeak. Ricardo Arregiren asmo bati jarraiki hasi ginen gu batez ere, eta zan divulgazio liburuak euskaraz ateratzea. Euskaraz liburu irakurterrezak eta entsaio liburuak batez ere bultzatzea, eta tartean baita literatura ere, literatura modernoa. Eta nik esango nuke alderdi hori betegabe zegoela. Helburua zan, bat euskera batua, horre garrantzia handia zeukan, eta bi, guk frogatu nahi gendun, euskera gai zala edo zertaz jarduteko. Hori, orduan bi atal zitun lurrek. Bat zan literatura, eta bestia zan saiakera. Hau da lur ekipoaren lehenbiziko alea edo bilduma Euskal Elderti 1979 deitzen dena. Ba, izan ginean Ramoni Bonetani eta Bizkaiaren aldetik Aresti eta Quintana. Esaten genuen orduan, takit guzti egia dan, baina nahiko egia bada, gu ginela lehenengo argitaletxe laikoa. Praileen menpe etzegona. Jendeak nahi genuen erosta liburuak irakurtzeko eta literatura gustatzen zitzaiolako eta ez euskerari laguntzeagatik, ez da? Eta baita ere garai hortan dago beste literatura experimental bat, zer esan handia emango duten eta ematen duten idazleena, zergati bai, Koldo Izagirrerena, testu zoragarria, bai? Bueno, karrizketa bat, bueno, garaiko nola esango dizueke, ikusten da garaiko giroa hizkuntzarekiko gatazka, jazarpena. Hemen sekulotan novela ba, Ramon Saizar Vitoriak egindako hitzaurre eder batekin dago nire
lehen eta azken esperimentua vanguardista. Ja, esperimentatzen goazen eta sekulorun sekulota bat geukizu dena. Punturi gabe idatzetako novela, esperimentazioa modan jartzen da. Tordun, ba, pixka bat oso urte gutxitan pasatzen gara novela existenzialistatik, novela eta esperimentazio, ba bueno, berritzaileenak gure literaturan bizi ditugu oso urte gutxitan. Hirurogeita hamarreko hastapenetan Hego Ameriketako literaturaren eragina Andu Lertxundi, Angel Lertxundiren ajea du urturik, edo Irigoyenen Oilarraren Promesa, edo Mikel Zarateren Aurkintza Minetan. Eta bai, egon zan eragina handi bat, sasoi artean baten asko irakurri zan ezera. García Márquez, gero baita Vargas Llosa eta beste batzuk baziran. Eta horrek ere eragina handia eduki zuen realismo magikoak euskal literaturan. Batetik dago literatura sozial bat, eta gero bestetik dago Hego Ameriketako fantasia berri horren oihartzun, eta eragina Rulfo, Márquez, baino gehiago, bere egiten duen literatura, eta egiten du gainera novela alegoriko forman, frankismo garaian gaude, ezin da diktadorearen jazarpenak salatu, tordun, egite alegoriak erabiltzen dituzte, eta novela horiek ere oso importanteak izan ziren. Ni gogoratzen naiz Perro Páramo y el Llano en Llamas irakurri nuenean, gelditu nintzara, bueno, pasia, ze gauza ederra, eh? Eta gaina horri gutxirekin. Eta, bueno, orduan hango eragina batez ere lehenengo liburuetan Oilarraren Promesa eta Poliedroaren Hostoak nabairi daiteke, García Márquezena eta Juan Rulforen eragina, nabaria. Idazle izan nahi duzu, ez badago inolako, noa junik ez baldin badago, zu zehorrek egiten duzu, kasu honetan da, erresena, biderik erresena da, aldizkari bat egitea. Guzik txiki bat egin genduen Koldo eta Bilok, ustela eta geho susperregi izan, Argazkilarik ja, eta gero Josetxo, Pasaiko pintore bat, eta gua hor bildu ginen eta egin genuen hori, baina ez zen txotxakin egin dako zu txiki bat. Izagirrek eta Txagak kaleratu zuten aleura eskela haiek, garaiko ortodoxia kultural eta kultura ulertzeko modu oso instituzionalizatu zaharkitu baten kontra literatura eta kultura egiteko modu berriak planteatzen zituzten, ilustrazioak eta itxura, diseinua bera begira ze importantea zen. Literaturaren autonomiaren garaia da, berrikuntzarena. Hirurogeita hamarreko buelta hortan badago batetik dago egunero hasten delako eta gero Saizar Vitoriaren beraren bilakaera izugarria 100 metro eta Ene Jesusekin, bai? Non euskal literaturak oso urte gutxitan azaleratzen duen adierazkortasunaren krisia, esan nahi eta ezinaren gai oso literarioan oso importante izan zena, Beckett eta beste idazlekin, krisi hori irudikatzen du euskal literaturak Ene Jesusekin. Okar ez banago tiro bat hartzen duen militante baten azkenengo edun metroak kontatzen ditu ez da, oso gai aldetik ere oso zera da. Bueno, garai hartan ginera horrelakoa gertatzen ziren, ze enfrentamentoak ezarri izaten zean,
ba, eta kideen eta polizian artean, eta bar, eta hori kontatzeko modu hori, eta trantze hori, eta egun metro hori kontatzea, ba, oso bai, berritzaile izan zen. Ziutateaz, atxagaren novela bakarra itzuli ez dana, 76koa hori ere, bai? Eta diktadore bizirik zegoen garaitan idatzitakoa, soldaduzkan, seguraski, bai? Oso novela kudelkeriaren antzerkiaren erartu eta hortxe daude, bai? Zugarria da novela hori, oso giro beltza. Bai, hori zuzenian soldauskatik atera eta hango ameskaiztoak zian, ez? Sufrimentu ikaragarria ez zan izan soldauska behan eretzako. Baizik eta soldauskan neon bitartean gertatu zian hainbat gauza. Soldauskaz kanpokoak. Ba, ere uste dela, atxagaren behar bada libururik radikalena izango da ziutateaz. Behar bada Etiopia baino gehiago. La ziutateaz bada liburu bat, iluna, esango nuke, baita ere batzutan jarraitzen zaila, ez oso, ez dauka zer ikusi askorik gero atxak jorratu dituen bideekin, ez? Entzagune idazkera klasikoago bat edo landu du, baina liburu horretan bazen, ba ez dakit, nik hartzen diot Thomas Berghar baten atmosfera edo bestelako giro bat, ez? Behar bada, ez dakit zen kafkianoa, baina pixka bat igual bai, ez? Pertsonaia oso hiritarrak, baita ere euskal literaturan oso arrotzak zirenak, ez? Inkluso momentu batean irakurleari behar bada artifizialak suertatzeko arriskuarekin, ez? Hartzen zituen, uste dut arrisku asko hartu zituela liburu horretan. Ez dut berriro irakurri, sufrimentu handia eragiten ditu liburu horrek. Eta noski Etiopia. Atxagarena, 78an. Adierazkortasunaren krisiaz ari garenean. Bai, hau da, batzuk enpatxo literario bezala kalifikatu zutena, poesia liburu bikaina. Belaunaldiak markatu dituena, eta modernismoaren nolabaiteko kanon erabatekoa markatu zuena. Ba, Etiopia zen beste liburua guretzako izan zena klabea, ez? Oso liburu jostaria zen, ez, hipermodernoa zen, komikizatiak zeuden gauzasko ez genituen ulertzen, referentzia biblikoak zeuden, bueno, zen liburu agorrezin horietako bat, ez, bueltatzen zinena, eta oraindik ere esango nuke badela. Bere misterio kutsua mantentzen du, bai, guretzako izan zen, hau egin daiteke euskaraz. Bueno, beraz, ez dago hain gaizki idazle izatea, ez? Saia gaitezen hildo horretatik, ez? Nik uste dut berritasun handia ekarri zuela, beste freskura bat. Irudikatu zazue Arriaga antzokia, irudikatu zazue irakurle literaturzale apasionatu kuadrilla bat. Iturralde, Jose Mari Iturralde, eta Ordorik Arruper, ba. Batez ere bi horiek, eta geho horien bidez Joseba Sarrunaldia, eta bar, eta gero etorri zen Jon Juaristi ere, eta zerpare jendeze, bueno, geho oso jende desberdinak ginen, ba. Eta Manu Ertzila, eta geho inguruan zebiltzan, ba, marrazkilariak, eta horrela. Potiek, errotik irautzen du ipuingintzaren garai hartako panorama, beste aire, beste referentzia literarioak ekartzen ditu. Literatura egiteko beste modu bat, ba bueno, espresionistak, autoreak, Kafka, zinea, beste kontu batzu. Oso atsegina zen, ba, taldia eta asko, nik uste, hoi ere eskola bat, asko erakuste geniola elkarri, eta bueno, gaina pizkatalako teknolesan espezialitatea bezala zeuden, ikuste dut Iturralde zala kosmopolitena, gehiena ibilitako aurkanpotik, eta bueno, ta Sarrunaldia zan orain bezala ba ikasle, txingurria bezala ba hau irakurri bestia irakurri eta zeinengo papera eta Jon Juaristi zan ba nola esango nuke, snob, ez pizka bat beste literatura hori
literatura hori. Nik esaten dut aristokrata izan nahi duten burges txikiena. Kuriosoa da Potxen belaunaldiak ze nola markatu zuen kanona eta ze eragin euki zuen bereziki poesian eta ipuingintza. Eta narrazioak eta babakoak markatzen dute biek, ala biek euskal kanona genero laburrea. Eta genero hori horrek arrakasta soziologiko eta irakurren aldetik handia du. Esango nuke guk performatibitatea Poix bandaren bidez jaso genuen, ez? Sarren Handia, Atxaga, Jimu Iturralde, pues beraiek egiten zituzten irakurraldi hoiengatik hasi ginen gu ere irakurraldiak egiten. Guk asumitzen genuen idazleak ezin zuela etxe zuloan geratu. Batzuela bere lanak irakurri behar zituela, defendatu behar zituela, jendaurrean eman behar zituela, zarata atera behar zela. Aldizkari hori atera genuen aurrera, nolabait. 10-9 inuzentzia zen. Erabat inuzentea ginen. Ni erabat inuzentea, ni 9:30. Inuzenteak. Takipa. Pentsatzen nuen atera eta aldizkaria eta hortxe barra-barra zabalduko zala eta euskaldun guztik luzatuko zutela eskua. Aldizkari baten eske eta hola. Zenbat ipur lan egin behar izan genitu. Ba. Baina, bueno, egin genuen eta horra apurtu egin genuen nik uste dut, korma bat apurtu genuen. Baina, gure inuzentzian eta gure txikilan da gure txotxak eta gure zer, baina horra apurtu egin genuen zerbait. Gero dator. Zergati Panpoix, 1979. Eta Zergati Panpoix da, erabata duz nagoni, Txumala Zabalazterkia, novela, perfecto. Gustatzen zaiti zuari, bere laburtasunean. Ah, bai, bai, Zergati Panpoix ikaragarria. Ben, Franco hiltzan, eta halako batean, asistzaidan berriz idazteko zera hori sartzen. Eta, Franco hil bezain pronto, nik nire inguruan nabaritu nuen aldaketa nagusia eta berehala gertatu zena da nire inguruko bikoteak desegiten hasi zirela. Askatasun zera bat sortu zelako. Eta gainera nire inguruan gizonak ziren alde egiten zutenak. Eta nik orduan ez neukan bikoterik, ez neukan semealabik. Baina nagilean horregatik, etortzen zitzaizkidan ingurukoak negarra egitereak gizonak utzi zitulako. Eta hemen makina bat malko jasotan agotalako bat egin pentsatu nun bau kontatuko dut. Hortik etorri zen. Zergatik Panpoix da berria zentzu askotan. Pertsonaia femeninoa, ama, abandonatu bat, gorputzaren, bai? Badakizue, Adrian Rizek esan zuena ez, badala, gorputza da nire gotor gatazkaleku. Gorputzarekin idazte hori, makume, ba bueno, Annie Leclerc eta besteek idazte zituzten testuen antzera hilekoa, gorputza amatasuna, amatasuna bizitzeko modu, bueno, zain idealizatua, semearekin, Panpoixekin, harreman edipiko hori, Freudi eta Freuden psikoanalisiari egurra, hasiera hori, amestu dut zakil bat duela, dudala hankasar tartean, badakizu, psikoanalisi klasikoan, eduki, ala ez eduki, feminismoak ondo kritikatu duen kontu hori. Zergatik Panpoix gainera, hor bere txikitasunean, ez? Ia ipuin luze bat, kontsideratu daiteken narrazio bat, ez? Nola zenba gauza kontatzen diren hor. Interesgarria batez ere, emakumearen ahotsari ematen dio delako halako sinesgarritasun bat, ez da? Egiantzekotasun bat. Erreferentzi bat, nire gizonezko ornitutako euskal letren munduan, ui, bi honek zelako gozak esaten ditu, ez da? Andrazko ikuspegitik, eta imaginatzen dituen Andrak ere ziren
zinekoak, zinemako Andreak ikusten ditu nor? Emakume ikuspegi bat, bebai, falta sana, behar bada, euskal literaturan, eta, bueno, aitzindari esan da. Nien itxan ezer arraro egiten ari. Nik txikitatik irakurri izan ditut liburuak emakumeek idatziak. Hemen etzegon, baino emakume idazleak, basea mende bat gutxinez edo mende terdi, gauza normala ziren. Nien itxan ezer arraro egiten ari. Gertatzen da, inguruan beste inork euskaraz ez zula egin. Izan zitekeela Europarra eta modernua euskaraz. Oso, gauza modernuak esaten zituelako, oso gai potenteak lantzen zituelako, musikaren etenik gabeko bakarrizketa horrekin, iaia ikusi egiten zen, esaten zuena, sentitu eta ikusi ere bai. Ahozkotasunaren lanketa hori, baita ere, ba, Zeizar Victoriak ere bazuena, bere hastapeneko liburu horietan. Gerra galdu zutenen seme-alabak gaztarora heldu eta letretan hasi ginenean, hor sortu zen etena. Haien seme-alabak, gehiago semeak alaba baino, egin genuen etena eta gaurkotu genuen literatura. Eta guain gure literatura da inguruko edozein literaturaren pareko.